Hasi da finala. Sake luzea, baina barruan. Eta errestoa meritu handikoa. Atzera Belek. Bengoetxea ezkerra irez, ongi. Oso atzera doa hori ere, ongi Bengoetxea. Da olako asko ikusiko gula usteko ora. Goian izan da! Goian izan da bai, eta Bengoetxean Eloizuneko punpa etxeak eginak dira. Horietako batekin atera du sakea. Belek eraman, ongi gainera. Sotamano gainean da, Abel, atzera. Hori ez. Lehenbizikoaren antzeko sakea, horri ere gain erantzun dio Bengoetxea. Eta Abelen zartada Benet. Hau ere ez du behar bezala gurutzatu eta Abelen erreskoa oso ona. Ea piloteoan zein nagusitzen den. Sotamano, oinaz. Bikain. Abel. Berriz ere Sotamano oraingoan efektua emanez, ezkerro botezioak. Luzegia izan dago. Bigarrena du Oinatzek. Hau gaizto gadek. Hau ezker hormara, eta tanto. 4-1 ezker horman ez zaiet. Laburrago ezker hormarantza bikain eutxi dio Abelek. Sotamano Oinaz. Bolea Zabel. Ezker Sotamano orain. Bengoetxea. Sotamano Abel. Sotamano Bengoetxea. Barruan, Larri Xamar. Abel. Gurutzatu nahirik, bai lortu ere, ongi ordea Bengoetxea. Barriola! Oso ongi Oinaz. Esku gorrak dituela, bai behar ere. Beste pilota bat ere joan zaio gora Barriolari. Eta partida oraindik ere, baina gazte aurretik. Eta oso ondo jokatzen, sakea luze, 9 terditik. Erresto bikaina, 6 terdi zazpira Barriolak. Hori ere ongi gozatua, eraman, Bengoetxea, Gatzera, Abelek. Hori ere eraman eta barruan. Arri-garri, bea. Gurutzatutako pilotaka da, orain Atzeraga etorri behar, eraman hori ere. Txokoan, eta tanto. Arri-garri, Luzegia. Ia zortzian egin du punpa pilota. Bigarrena du Abelek. Azpitik, gurutzatua, oso ongi eutxi dio Bengoetxea. Sotamano primeran. Aztertu egin zaio, baina oso ongi atera du hori ere. Ies egin dio eta txapapean izan da. Sakea da hori, baina bikain erantzun dio Bengoetxeak eta barruan. Aurrera egin du horrere. Sotamano indartsua. Boleak adalatza Barriola. Nio!
4:05 Barriola gatera usakea eta Bengoetxeak ongi erantzun. Sotamanoaren bila doa berriz ere Gaztea. Abel, irriste eginez. Ongi atzeratu duela ere. Erra pilotaka da. Eta ezin eutxi oinat. Lauan pumpa atera du. Luzegi. Aurrera doa Bengoetxea, lehenbiziko aldiz. Horri airez erantzuterik etzegoen, baina bikain moldatu da. Bengoetxea. Gora! Eta Abelek galdutakoa. Eta aurretiziak eta oain disaken estik asmoatu, Bengoetxeak, Zagei erantzuten bai, Beno, hau erantzunik gabe geratu da. Da, hau estik eraman. Herman, bila doa, Bengoetxea, eta zoragarri utzi du goxo. Zake Biurria, Herman Abelek. Ongi luzatuz Bengoetxea. Eutxi Abelek. Haze zartan hori ere, handia. Abelek gora. Ala urdin argi horrekin bihar duen Bengoetxea 6. Luzegia izan da, oinatzen azken sake hau. Gonzalezen kontra, pelota bat etzin galduia, eta ia 5 galdutago baizki gaur, eta gainea kilikolo ikuste hor nervioso samar, lotuta. Ormabikoa Bengoetxeak, Barriola garrapatu, eta Bengoetxeak luze atera du. Abelen errestoa ona, zazpira. Ez du gozatu, oinatzek. Abelek bai. Bikain oinatz. Etxo, hauko zulo duzten, Ez. Oaine horratzeak. Bostetik sartu eta zazpira. Utx egin du. Indarka denai pelota garra. Barriolaren sakea. Indarra hundian, ezker Orman ongi irten zaio eta erresto zoragarria. Aurrera egin eta Ormabikoa. Ez du gozatu baino leku txarre alare. Ordu aukera Abelek. Ongi gurutzatuz. Eutxi Bengoetxeak. Hori ere eraman. Abel. Zoragarri oina. Arri dutan etxoguek, Aurrera egin du jokaldia. Abelek zabalean. Bengoetxeak atzera eta buruzka. Bengoetxea. Gainean Larri, Ormabikoa, eta horrek 12 errestuak 6. Herman Abelek. Sotamano biak ere, Bengoetxea berriz. Barriola. Sotamano bat bestearen atzetik biak. Ormabikoa txapara joan zaio Abeli. Hor zabal. Ondo bastante jogo tantutan, ezin. Pelota txarra jo asko, baina bestie dana buena jo eta geo pixke sartzen nahi de beha mendeu iule deu. Aida pasatzen, gutxi pentsatzen zerena. Horrek berie deu, da partidu txar. Bengoetxea 6. Hor dituzue zatikatutako irudi horretan bi protagonistak, bi leitzarrak. Erresto oso ona. Lautik atzera zituen oinak Bengoetxeak. Aire sartu denean. Sotamano gozatu gabe. Punpalaster zabalean deja da. Arrapatu Bengoetxeak. Abel! Ez du bat ere gozatu.
Gurutzatu leku txarrera doa, baina eraman Bengoetxeak. Gainean hori ere. Atzera Belek. Jaso eta Gurutzatu. Ormabikoa txarra harrapatu eta txokoan Ñakua eta oso ongi bideratua du. Lauan Jadia atera du. Eraman Abelek, bila doa Bengoetxea. Eta ederki Gurutzatu. Eute latza ematen ari da Barriolari. Eta pronostikoi, luzegia sake hau. Eraman. Bengoetxea. Bolea Zabel. Dituenak emanez, atzera Bengoetxeak. Abelek, larri Eraman. Oñaz. Ongi sotaman hor Abel, eta azkenean Oñazek baina berak kasi gehiago, sakeak atera eta sakei erantzun botez baino, gainerantzean airez gehiago botez baino. Bueno, Barriolak sakez egin duen lehenbizik. Eraman Bengoetxeak, erki. Erratzeak, baina eta dik, Seiterditik, eutxi, Abelek, zabaletik Bengoetxea. Larri izan da barruan. Abel. Jaso Oñatzek. Hori ere Eraman, baina posturak berak bidali dutan. Jaso hori ere. Baina sake gaiztoa. Ormabikoa, harrapatu, bolea eta tanto. Tejadaz egindako bat dik, eta gero Tejadaren ondoren bolea egindakoak bi. Eraman Bengoetxeak, Abel. Horre gozatu gabe, geixo behartu gabe. Horre lotuta ebili, pelota hori etzio gantzeman. Efetokin jotako azanik. Oñaz. Gurutzatu nahirik, ez du lortu. Eta Abelen Ormabiko hori txamar. Sake Gurutzatua. Ez zer askorik ez zuena, baina Abelek kaso egin dio. Eraman Abelek, gora ordea. 19 eta 10 urtengo txapelik preziatuena. Sakea luze berriz ere. Txokoan ederki utzi du 20 eta 10. Situ egin da Bengoetxea. Ez da oraindik amaitu, baina nagusitzen ari da garbi gainera. Eta orain horri izan du zerbait Abelek, Ormabiko horri segitu egin dio Eraman ere bai, eta tanto gainera. Barrutik zabalera, lekua izan du Oñatzek eta zoragarri eutxu dio horri ere. Eta Abelek ez du aprobetxatu. Gainean, eta tanto, 21. Sake arro, erdikoa. Eraman Abelek. Baztertu intzaio alere gainean. Eta tanto hortxe bukatu da partida. 22 eta